lehenengo ekarri ditugu Ibai Iztueta giza zientzietan doktorea, gizarte zientzietan doktorea, barkatu, eta Ander Iturrioz, EHUko irakaslea. Ibai Iztuetarekin hasiko gara, baina hori baino lehen, esan behar dizuet, Twitterren da zabiltzeten entzat, traolak Jose Azurmendi eta Urjauzia direla. Beraz, zerbait idatzi behar bazue, gero hoi erantzi mesedez. Eta, bueno, besteik gabe hasiko beha askar, hitz eman diate denborara zeatuko diela, mugatuko diela. Bai Iztueta, esan deten bezala gizarte zientzietan doktorea, ekarri gun hitzaldiak, izenburuak hala dio, Hego Euskal Herriko kultur produzioa, Euskal, Espainol, ardatzaren argitan. Bale, egun ondan hoi, eta eskerrik asko hemen honetortzeagatik eta arreta hau eskaintzeagatik. Bueno, nola lehenengo aldia da niretzako kongresu batean, eta zehazki gauza hau nola di joan esnekienez, irakurtzekoa izango dan testu bat prestatu duko dut, eta alaxe egingo dut, inkienka hondirik gabe. Bai? Teatral xamarra geldituko da segurasko, baino, hau da. Ea da. Eremu akademikoan, subjektuen eta objektuen arteko ezberdintasuna handia erantzunean datza. Objektua zerbait esan arren, objektu bat denez, ez du ezer erantzun hori. Isilik eta isildurik jarraitzen du. Aldiz, subjektu batez zerbait esan ezkero, aukera handia dago, subjektu honen aldetik erantzun bat jasotzekoa. Kasu askotan, zuk esandakoa ez baian jarri eta zeuri neurria hartuko dizun erantzuna gainera. Ez dirudi lekuz kanpokoa erantzun ezin duen objektu erosoaren eta bestetik agian zuk espero gabeko moduan erantzungo duen subjektu ez hain erosoaren arteko diferentzia hau nabarmentzea. Izan ere, Jose Azurmendiren eta oroar 56koa deritzon belaunaldiaren ezaugarri behar bada nagusia bereizketa horixe bera baita. 56ko belaunaldi honekin, eremu akademikoan, lehenago euskal objektu bat besterik ez zegoen tokian, euskal subjektu bat gorpuzten hasten da. Espainolak eta euskaldunak liburuaren izenburua bera, esandakoaren erakusgarri ederra da, guk uste. Bi irakurketa gutxienez onartzen ditu izenburu honek. Alde batetik, izenburuak subjektu euskaldunaren eta subjektu espainolaren errotiko bereizketa egitearekin batera, biak elkarren pare jarrita aurkezteko balio du. Euskaldunak, espainolen pare. Bestetik, eta ara hor, bigarren irakurketa, espainolak eta euskaldunak izenburuak, euskalduntasunaren eta espainoltasunaren batuketaren emaitza historikoaz mintzatzeko ere balio digu. Euskalduntasunaren eta espainoltasunaren batuketaren emaitza historikoa baskotasuna edo baskidat delakoa izan da. Subjektu bat da hau ere. Eta guk uste, Hego Euskal Herrian, paper garrantzitsua jokatu izan du, ziurrenik ezinbestekoa, euskalduna objektu gisa tratatzera murriztu ahal izaterako orduan. Espainoltasunarekiko interlokuzioa espainolez bideratu izan duenez, haren arauekiko dependentzian aziten euskalduna izan da, hain zuzen ere, basko mota hau. Bernart Etxeparek eta Joanes Leizarragak argi adierazi zutenez, modernitatean hitza hartuko bazen, idatzia gehitu behar zitzaion ahozkotasun hutsari. Idatziaren gain eratuko da subjektibitate modernoa beraz. Alde horretatik, guk uste, jakingarria da, izenburuan, euskal, eusko, basko, edota bask bezalako izen lagunak ageri dituzten liburu katalogo, bibliografia eta estatistikak aztertzea. Eta hori zergatik? Azterketa objektuari heltzerako orduan, datuak eta referentziak antolatzeko eta aurkezteko moduek, bere horretan, diskursoak proiektatzen dituztelako. Luzamendutan galdu gabe hortaz, aipa ditzagun 5 momentu, 5 diskurso.
bat edo lehenengoa. Lehenengo euskal bibliografiak 19. mendearen amaierekoak ditugu. Ara hor adibidez, Julien Vinsonen Essai d'une bibliographie de la langue basque, edota Genaro Sorrarainen Catalogo de obras euskaraz. Horietan, euskaraz idatzitako liburuak naiz zein nahi personak Euskal Herriari buruz idatzirikoak biltzen edo katalogatzen dira. Zakuto berean denak. Bai euskaraz idatzitakoak, bai Euskal Herriari buruzkoak. Bata frantsesez ari da, Vinson, eta bestea espainolez. Subjektu aztertzailea eta hartzailea erdaldunak dira hortaz. Objektuarena berriz, halako baskotasun batek egiten du. Euskara horren zati delarik. Bigarren momentu bat. 1926koa da Justo Mokoroaren Genio y lengua. Liburu hau, lehenengoa da 16. mendetik 19. mendera arteko euskal literaturaren produkzioa zenbakitara ekarri eta taulatan antolatzen. Espainolez idatzia da, eta euskal lurralde osoan euskaraz eta soilik euskaraz egindako literatura kuantifikatzen du. Hirugarren momentu bat. 1970ko hamarkadako bibliografoen artean bide banatze bat aurkituko dugu. Alde batetik, Espainiako guda zibil aurretik jaiotako Jon Bilbao eta Elias Amezaga zaharrak dauzkagu. Eta bestetik, gerra ondoan jaiotako Ibon Sarasola eta Juan Mari Torrealdai gazteak. Jon Bilbaoren eta Elias Amezagaren eusko bibliografiak, eta eusko kakotxartian jartzen dut baita ere, bibliografiak ere espainolez daude idatzita, baina berrikuntza bat dakarte, aurrekoekiko. Bilbaok eta Amezagak euskaraz idatzitako edota Euskal Herriari buruz nornaik erdaraz idatzitako lanak ez ezik, Euskal Herrian jaiotako idazle erdaldunen zein nahi lanera erregistratuko dute. Autoreak Euskal Herrian jaioak izate hutsagatik. Erabaki berria eta garrantzitsua da. Izan ere, ez dirudio gerra handia denik esatea objektuaren birformulazioak subjektu basko berri baten aldarrikapena dakarrela berarekin. Eta zalantzarik baldin bada, ara hor Amezagaren eskaintza hitzok. Hau Amezaga da. Cierto, somos quizá el último pueblo de Europa que la cogió, pero ahí están los resultados. Son ríos de tinta los que corren. Y para ti, querido vasco, en pugna perpetua con lo que nos aparta, para que se vea que te manifiestas en español y en francés tan bien como en euskera, dándote a entender en dos idiomas que hace mucho tiempo que también los llamas tuyos. Ibon Sarasolak eta Juan Mari Torrealdaik hautaturiko bidea beste bat da. Euskaraz idatziko dute, euskaraz egintakoari buruz. Sarasolaren euskal literatura numerotan, lana bereziki, diskurso aldetik, lan benetan esanguratsua da. Berau baita lehena, euskaraz argitaraturiko liburuen kontaketa eta sailkapena euskaraz burutzen. Oraingo honetan, euskal subjektu bat izango da, euskal objektu bati buruz ari dena. Laugarren momentua. 1980ko hamarkadan, euskaraz idatziari buruz euskaraz idazteko autuak indarrean jarraituko du. Hau da, Sarasolak irekitako bideak indarrean jarraituko du. Ordukoak dira, hala Juan Mari Torrealdairen 20. mendeko euskal liburuen katalogoa eta euskal kultura gaur, Paulo Iztuetaren inteligentzia kimaturen orbelak edota Juan Luis Zabalaren katalogoak. Eta azkenik, 5. momentua. 20. mende honetan, berriz, liburu produkzioari buruz Euskal Editoren elkarteak agindutako txosten teknikoek beste berrikuntza sakon bat ere ageri dute. Beste bide bat, nolabait esateko. Txosten hauek Euskal bertsioa eta erdal bertsioak dauzkate, eta Euskal Herri osoko datuak biltzen alegintzen dira. Era berean, liburu produkzioa Euskal erdal ardatzaren arabera aurkezten dute, literalki. Hau da, alde batetik Euskaraz argitaraturiko liburui buruzko datuak ematen dira, eta bestetik, literalki diot, beste hizkuntza batzuetan buruturiko argitalpenen datuak. Bibliografia eta katalogoen ikuspegitik, balioestekoa da, euskalduna ere baden subjektu eleanitz batek, erdalduntasun indefinitu bat objektutzat aurkezteko posibilitate berri hau. Lehenengo aldi da euskeraz erdaldunari buruz hitz egiten dena. Kasu honetan. Era berean, sakoneko diskursoari dagokionez, deigarria ere bada, alde batetik, euskarazkoa eta bestetik beste hizkuntza batzuetan argitaraturikoa bereizteak daukan esanaiaren ambiguitatea. Zutabe bat, euskarazkoentzat, beste zutabe bat, beste hizkuntza batzuetan idatzita daudenentzakoentzat.
Izan ere, eta galdera hau da, espainola eta frantsesa bere izenez aipatu gabe utzita zer adierazi nahi dugu? Hizkuntza espainola eta frantsesa garrantzia berezirik gabekoak direla Euskal Herrian? Beste hizkuntza batzuk direla? Badakigu hori ez dela horrela. Bistan da, Euskal Herrian euskara hegemonikoa balitz, jokabide berberak guztiz bestelako esanahia dauka, baina ez da izan euskara hegemonikoa, justu kontrakoa baizik. Eta horregatik, kontua da gaur-gaurkoz euskararen errealitatea ez dagoela. Zuzen ulertzerik, Euskal Herrian hizkuntza dominatzaileen egoera zein den argiki zehaztu gabe. Euskara izenez aipatzen dugun bitartean beste biak beste hizkuntzen zakutuan gordetzen baldin baditu, ez ote gara praktikan hizkuntza gutxituan markatuta dominatzaileak normalizatzeko arriskuan erortzen ari, ez gara hortan erortzen ari. Bueno, horrela bada, eta aurrekariak hauek izaki, gure komunikazio honen helburua, Hego Euskal Herriko liburu produkzioa Euskal Espainol ardatzaren argitan aurkeztea izango da. Ez Euskal Erdal, baizik eta Euskal Espainol. Besterik ez bada ere, diskurtso ariketa gisa. Hartara, bereizketa ardatzaren bidez, asmoa izango da problematika lekuz aldatzea. Euskalduntasunaren gainetik kendu, eta euskalduntasunaren da espainoltasunaren arteko harremana jarri zauzitan. Berriro esango dut. Ardatzaren bidez, problematika euskararen gainetik kentzen dugu, eta hizkuntzen harremanera leku aldatzen dugu. Beraz, diskursoari dagokionez, izan dadila subjektua euskalduna, eta objektua berriz, espainolarekiko harremanaren izaera. Hortarako ze metodologia erabili dugun? Hartu ditugu, lan egoitza, Hego Euskal Herrian daukaten argitaletxen liburu produkzioari buruzko datuak. 1990-2010 epealdian. Horretarako, Espainiako Kultura Ministerioaren ardurapeko ISBN-aren kudeaketarako agentziak sarean daukan datu baseaz baliatu gara. Ustuketa datu basea jarritako galba elektronikoa kombinatuz eta aplikatuz burututu. Zenbaturiko tituluak imprimaturiko liburuen euskarrien katalogoan monografia gisa erregistraturikoak izan dira. Hau da, azala, kontrazala eta orrialdez osaturiko betiko liburuak kontatu ditugu. Eta emaitzak hauek izan dira. Emaitza batzuk. Mila 2010 epealdian, Hego Euskal Herrian euskaraz argitaraturiko liburuak 13.379 dira. Hau da, epealdi honetan argitaraturiko liburuen 29%. 1990-2010 epealdian, Hego Euskal Herrian espainolez argitaraturiko liburuak 26.860 dira. Hau da, epe honetan argitaraturiko liburuen 48%. 1990-2010 epealdian, Hego Euskal Herrian elebitan, euskaraz eta espainolez, argitaratu diren liburuak 3.605 izan dira. Epe honetan argitaraturiko liburuen 8%. Beste bat. Hego Euskal Herriko testu inguruan. 1990ean, espainolezko liburuak 175 baino gehiago izango dira, eta euskarazkoak 125 baino gutxiago. 1997an, bi ekoizpenak 150 hurbilduko dira. 1998tik aurrera, espainolezko liburuen ekoizpena 160 tartean ibiliko da, eta euskarazkoena berriz 150 tartean. Hirugarren grafika, azkena. Esan liteke, Hego Euskal Herrian egoitza duten argitaletxeen produkzioen artean, nolabaiteko banaketa tematiko bat ematen dela. Euskarazko argitalpenik gehienak haur eta gazten hezkuntzaren eremuan dira kokatzekoak. Espainolezkoak berriz, pentsamendu landuaren, legeen eta erakunden eremuan. Beraz, begibistako arrazoiengatik, euskarazko eta espainolezko produkzioak elkar neurtu zenbatean metodo aldetik ziurrenik egokia ez da. Ziur baino ziurrago ez da egokia. Honek akats asko dauzka. Nik egin ditudanak
guztiz serioa izateko. Baina, euskal kulturaren da kultura baskaren arteko aldea eta harremana problematizatzeko modua eskaintzen duenez, diskurtsiboki izan daiteke guk uste egokia. Ekintzak egiten du subjektua. Beraz, produkzionen berri euskaraz emateak euskal subjektu bati gorputza ematen dio. Erdaraz aritzeak erdal subjektu bati ematen dion bezala. Hau esanik, euskal hizkuntzari buruz euskaraz aritzea bera, noski, euskal subjektu bati gorputza emateko erabat da. Baina, horretara mugatzeak arrisku bat du. Ikuspegia zabaldu ezean, begirada jaso ezean, euskararen beraren, hau da, euskal subjektuaren beraren problematizazioa erreproduzitu dezakeela. Aldiz, euskarazko eta espainolezko produkzioak elkar neurtuz emateak problematika bi hizkuntzen praktiken arteko harremanean kokatzeko balio digu. Beraz, subordinazio harremanen lokatzetan itoko ez bagara, beharrezkoa da, guk uste, 56ko belaunaldiak irekitako hilduari jarraiki, problematikaren da ikuspegian lekualdatzea burutzea. Eskerrik asko.